tokietara bultzatu ondoan, afera azaldu ziren. Laugarren irakurketa publikoa gaur Hendaiako mediatekan euskaltzalekin aldiuntan boga-boga Itxaro Bordaren liburua irakurri dute. Bakotsak bi orrialde irakurtzen du, hori korrikan bezala, batak besteak bere moldean lekukoa pasatzen di ondokoari, eta aski harrigarria da horren ikustea, hunkigarria ere bai. Justuki zuk molde batez idatzi duzu eta zure moldean irakurtzen duzu ere, baina entzuten dituzularik bertzeak, zer sentitzen duzu, hor bada askatasuna, libroa? Bai, askatasuna handia bada, eta gainerat ohartzen iz mundua anitza dela, eta euskal mundua ere anitza dela, eta norberak baduela bere irakurtzeko moldea, beste norbaiten tekstua bere ganatzeko molde propio bat baduela. Boga-bogaren irakurketa publikoak aintzina segitzen du, orotarat 9 50.000 segundu baino gehiagotan literatura nagusi, hementxe Hendaian, mainan zertarako zuzen? Ba ez dut oso argi ze garrantzia duten horrelako antolakuntzek. Ez dut ikusten izugarrizko eragina dutenik. Hala ere, nik badaezpadan parte hartzen dut beti. Iruditzen baitzait, berez asmo honeko gauza bat dela. Harremanak egiteko eta urtez urte sendotzen doan ekimen bat den aldetik, oso interesgarria atxematen dut. Ekartzen du hurbiltasun bat irakurleekin, eta idazleak beti gure xokoetan egira lanean, etxeko gelarik zokoratuenean, eta hor badugu aukera bat bezala jenden gana joateko, eta jendeak gure ganatetortzeko, bere noarrak egiten dazkute zuzenean, onak, txarrak, berdin du, mintzo gira literaturaren inguruan, eta itzakion bada trokatzeko, eta nik begionez ikusten ditut horako ekitaldiak. Itxaro pozik gaur lanean ari da beti, orain poesia bilduma bat prestatzen ari da, hau ere gai egokia dudarik gabe, gaur bezalako bederatzi-oreneko irakurketa publikoa egiteko Hendaiako Akelarre elkartearen eskutik. Auzo eta gidaria suertatu zitzaidan gizon plazen.